Atzo ezagutu genuen Carlos Garaikoetxea lehendakariaren heriotza. Euskadi garaikidearen eraikuntzan giltzarrietako bat. Garaikoetxeak askatasunak berreskuratu eta Gernikako estatua onartu ondoren lehen lehendakaria izan zenak. Erantzukizun hori bere gain hartu zuen, une erabakagarrian, dana egiteke zegoenean. Eraikitzen ari zen herrialde baten buru izatea egokitu zitzaion. Erakundeak eraikitzea, berauek zentzuz hornitzea, eta egonkortasuna ematea testu inguru zail batean, ziur gabetasunak, krisiak eta itxaropenak markatuta. Erantzukizun horretatik abiatuta, Euskal autogobernua zutik jartzun modu erabakigarrian lagundu zuen. Gaur egun gure eguneroko bizitzaren parte diren funtsezko egiturak bultzatu zituen. Eta gizarte kohesionatuago, bidezkoago eta etorkizuna erabikitzeko gaitasun handiagoa duen herriaren oinarriak ezartzen lagundu zuen. Izaera handiko gizona, sinesmen sakonekoa, Euskadirikeko politika eta konpromisoa ulertzeko modu oso personala zuena. Ez ziren zailtasune edota desatotasunei ihes egin, erabaki konplexuak hartu zituen eta gure historia hurbileko une garrantzitsuen protagonista izan zen, baita norgehiagoak politikoan eta barne eztabaidetan ere. Baina etapa horietatik harago, denborak aukera ematen digu funtsezkoena ikuspegi handiagoaz baloratzeko. Batetik, Euskadiren eraikuntza instituzionaliri egin zion ekarpen erabakagarria, eta bestetik, autogobernuaren defensa irmoan egindako lana. Bere ondarea gaur egun lanean jarraitzen duten erakundetan dago, baita guztion artean eraiki dugun ongizatean eta zerbitzu publikoan gizartearekiko konpromiso gisa ulertzeko moduan.